Kapelan akapela zikloa, kontzertu ziklo bat da. Abadiako jauregian gertatzen dena. Kapela tiki-tikia da, 80 bat gainera jarleku dira, beraz oso tikia. Intimoak diren kontzertuak egiten ditugu hor, eta hor pixkat ospatzeko nahi ginuen zerbait handiago egin, eta erabaki nuen baratzean egitea kontzertua. Gaur ez gira Abadiako jauregian hori eguraldiak ez baitigu aukera hori utzi, za kanpoan baratzean egin behar ginuen kontzertu erraldoi hori. Eta hola hasi zen duela 2014an, beraz kapela zikloa. Eta ari ziren hori Euskal Kulturerakundekoak eta pixkat tokia tipikoak bilatzen kontzertu batzuen antolatzeko Isturitzeko leize-zuloetan, museoetan eta zergaitik ez beraz Abadiako jauregian. Jakinez gainera Antion Dabadi lehenetarikoa izan zela edo biziki Euskal Kulturaren defenditzailea handia izan zela. Adibidez hemen Endaian gira berak dirustatu zuen hemen lehen ikastola eta lore jokoak antolatzen, olako gauzak. Polita atxeman zuten garaieko antolatzaileek han kontzertu batuen antolatzea. Eta hola hasi ginen, talde batzuen programatzen, hasiera batean akapelari zirenak, beraz sonorizazio gabe, tresnarik gabe. Eta azkenean pixkat irekin nahi izan dugu, eta batzutan tresnak sartuz, batzutan ez, eta hola pixkat aldatuz. Azken urteetan adibidez Kalakan taldekoak edo Amaren alabak ere ukan ditugu, baina beste batzu ere. Antzerkia ere, Juglarea Putata Eroa garaian pasazean Petit Teatre de Peneko antzerkia. Eta hori Asiarri, bai Julen Asiarri, bai Beñat bere aita ikasle batzuekin. Baina baitea ere beste hori Palenka, hori duo bat Poloniatik heldu zena eta denetarik pasa da. Ritmoa da 4 kontzertu urtean, 2 uda berrian eta 2 uda azkenean. Gaur egun beraz Kantiruki taldea, Pierre Paul Versaitz eta Iriarteko orkestrarekin izan ditugu. Eta lehenik egin du bistatxo bat Amets Arzaiuz bertsolariarekin eta 30 bat jendek aukera hori ukan dute, bai gaztelua edo jauregia bistatzea eta bertsotan ere entzutea ondoan. Guzen bat txori buru itzaren kabian, liburuak bilduak hemen aspaldian, 900 euskaraz gure hitzen arian, gutxiago daudela nioen agian, egungo Endaiako liburutegian. Egungo Endaiako liburutegian. Gida batek egin du nire aurretik bide zabaltzaile lana, batetik ganberatik ganberarako bidea eginez, eta bai ganbera bakoitzak berekin zuen istorioa kontatuz, nik ez bainuen xehetasun guztiekin ezagutzen naiz eta txipitan eta Endaiako ikastolatik izana ginen, eta Antion Abadia beti hor izan Endaiako historiaren parte den neurrian pixka bat ezagutu, bide zabaltzaile bezala joan zaita aintzinetik, eta gero harek kontatutako historien gainean berso pare bat edo 3 edo botatzen dituen, eta hola izan da pixka bat Antion Abadia da bere gaztelu barnean egindako bidaiatxo hau. Izan daiteke bersolariaren funtzioa filtro kritiko bat ekartzea personaiaren pasarte bati edo personaiaren alde bati, edo izan daiteke umore unkitu bat ematea ganbera horri edo ganbera horren historiari, edo izan daiteke besterik gabe ez dakit, tono poetiko bat eranstea kontatutako zatiari bersoak funtzio anitzak izan ditzake, bai uste dut filtro kritiko hori
bersoaren funtsetako bat dela, baina bai humorezko aportazio hori ere behar bada. Bisitaren gida beti alde serioagotik joaiten da, eta behar bada hola gure doinuz edo bukaerako izjoko batetik edo beste arintasun edo jolas bat ematen altzaio museo baten bisitari. Ikusten ote nuen Antion gizona, ea noiz heldu zen eguraldi ona. Ea noiz heldu zen eguraldi ona. Jendearen begietan, nahiz eta jendearen begiek batzutan ideia batzuk transmititzen dizkizuten eta behar bada beren barne erreflexio batean arrantza egin ezaken, azkenean ene barne erreflexioetatik tiratzen dut eta posible da kointzidentzia bat izaitea jendearen momentuko gogo eta reflejo horiekin, bai, hala da bertsolariaren lana, guk gogo eta impulsibo horretatik kantatzen dugu, eta museo baten bisitan mila gogo eta pasatzen zaizkigu buruan edo frakzio txikiak, eta horretatik tira eta hortik osatzen dugu bertso bat.